Kaixo, gu Julen Felipe eta Maialen Lakuntza gara, Altza Institutoko lehenengo DBH-ko eko ordezkariak. Gu Morinau, Laguaizeta, Ametsagaina eta Olite ikastetxe hartzeko parke eta basoetan ibiltzen gara, eta askotan aurkitzen ditugu jendeak utzitako zaborrak lurrean edo mahai gainetan. Oso gaizki egina dago, baina mahai horien inguruan ez dago zakarra botatzeko zakarrontzi nahikorik edo zakarra sailkatzeko aukerarik, eta dauden tokietan gainezka daudela ikusi dugu. Gu konprometitzen gara gure ingurukoi kontzientziatzera eta jarritako zakarrontziei erabilera on bat ematea. Horretarako eskatzen diogu udalari eta udal langileei hondakinak ondo sailkatzeko zakarrontzi gehiago jartzea eta daudenak sarriago hustutzea. Eskertuko genuke gure eskaera uztailaren hasierako eginda egotea. Eskerrik asko zuen arretagatik.